Danbakaren lehen edizioan aritu zen Nerea Gorostidi arrasatearrarekin izango gara aste honetako Danbakast saioan. Nofe taldeko frontwomanak musikari lotuta jarraitzen du gaur egun ere. Musika etxean sortu eta ekoiztearen gainean jardungo dugu. Horretarako Nerea Gorostidiz gain bi gonbidatu izango ditugu. Batetik, Larraitz Arriola Bengoa musika irakasle Aramaioarra. Aramaioko musika arrobi oparoaz jardungo dugu berarekin. Idoia eta Bea Surmendi, Maria Izaga edota Sara Alonsori buruz. Bestetik, Search eraso taldeko kidea ere izango dugu solaskide. Gaur egun eraso sortu eta 30 urtera sortzen jarraitzen du, etxetik bada ere. Kaixo musikazale, etxeko estudiotik agertokira izango dauzen izenburu Danbakasten 5. saio honek eta horretarako hemen besteak beste tertuliak ditut, Larraitz Arriola Bengoa, kaixo. Kaixo. Eta Search bai etorri da gurera, kaixo. Bueno, etxeko estudiotik agertokira hitz egingo dugu, etxeko estudioan musika sortzeko zelan aldatu dien gauzak ezta, gaur egunean, baina bueno, hasiko naz Danbakatik, naiz eta zuek Danbakarekin zerikusi zuzena eduki ez, nahiko goinuke galdetzea. Danbaka ekimen moduan ze iritzi daukozue, Larraitz? Bueno, nik uste dut lortu dauena Danbaka, izugarrixe dela. Lehenengoko saioetatik eta edizio honetara, jo. Talde pilo bat sortu die, talde berri asko entzuteko aukera dau, hori oso garrantzitsua da, ze askotan igual ez dituzu ezagutzen eta plataforma ederra dela pentsetan dut bai. Ederto, Search? Nik ikusten dutena da, behar da igual, kanpoan usten ditugun talde pila bat ikusteko aukera ditugula edo, ez da, azkenean ez dakigu zer dagoen bailaran, zer egiten ari den jendea, gazte jendea zer egiten ari den da, eta hori ikusteko, premia ematen digu eta, interesgantia, bai. Bueno, etxeko estudiotik agertokira ditu dugu izen be, musika sortzeko modua, seguramente, zu badukotzu ibilbide bat, musika irakasle bezala edo musikari bezala, zelan aldatu dien gauzak, ezta? Demokratizatu da teknologiak musika sortzeko modua, ze irutzi daukotzu Search, zelan aldatu dien gauzak zu hasi zinenetik gaur egunera adibidez? Asko aldatu da, nik egia zen, adibidez guk hasiretan erasorekin igual eso zer gratu berbar eginun edo, igual estudio batera joan behar ginun, oso garestiak zian, gaur pixkat esatezun zela demokrazizatu dindan detail hori igual izan liteke ze gaur egun softwareakin, grabatzeko softwareakin eta pixkat errestasun hori mandu grabatzerako orduan. Eta edozeinek egin dezake, ze lehen goatzen naiz, beti goatuko naiz gure lehenengo disko atera aurretik, joan ginela sketxera eta gindoa zen, eta bitu, ikustezu mai hori, eta mai guztia zegoen adibidez, CDs eta kasetez beteta, hori entzuteko daukagu gaindik. Ginean tano gatu ginen, laukidea gatu ginen flipauta ez da. Halako detaile, gaur egun hori ez da ikusten, gaur egun edozein edaka ateratzeko aukera hori, eta egia da, demokrazizatu indula bizkat hori, baina, aldaketa hortan ikusten dut. Adorto. Larraitz, zu gaur egun Aramaixo eskolak emuten dituzu, bertako musika etxien, baina zu etxetik hartzi zinen. Apur bat eskolak emuten, zera apur bat hasierako urteetatik, zu hasi zinenetik gaur egunera aldatu die gauzak, ikusiko zuen buru zinon bat, ze iritzi daukatzu? Nik aldatu dut. Hizkuntza musikala emateko moduak nik aldatu inditut, guztiz. Nik klasikotik nator, lehengo garai horietatik, solfeo hitz-zatar horretatik. Atzera botatzen da hitz hori, ez da? Bai, eta normala da. Orduan, ni hasieran hasi nintzen moduan eta orain gaur egun hizkuntza musikala edo instrumentua ematen dudan modua oso ezberdinak dira. Eta hor bai igarri dutela aldaketa, baina nik uste dut, nik ikusi dudalako, beste bide batzuk topatu behar zirela, eta ez dakit ez, nik karrera bukatu nunean, niretzat garrantzitsuak ziren, 3 gauza ez, gaur egun beste gauza batzuk garrantzitsuak ikusten dut, orduan nik bai aldatu dudala, nik klaseak emateko modua, ez dakit orokorrean nola izan da. Eta modu horrek aldaketa, ulertzen dozulako ikasliekin zinula konektatzen, edo ikasliak apur bat berez, hizkuntza musikala hizkuntza bada, ez? Orduan, niretzat oso garrantzitsua zen, umeak musika sentitzea.
ezagian irakurtzea eta jakitzea zenbat eskala minor dauden, edo, ez dakit teoria, ez? Musika eskoletaz ari naiz, Kontserbatorioa edo reglatuta dagoen hizkuntza, nik uste beste gauza badela, ez? Baina musika eskoletan hartzen dugu umea, ez? Eta nik umea jarri edo pantalla baten aurrean edo horri baten aurrean horrela eta ez dula ezer ulertzen da, niretzat oso garrantzitsua da umeak musika sentitzea, ez? Ze gainera instrumentu bat jotzen dugunean ez dugu bakarrik notak jotzen, sentitu behar dugu orduan. Hor, niretzat hori izan zen punto de inflexión esaten, ez? Ez nabil heltzen. Ari naiz, teoria hutsa erakusten eta umeak gero urte batzu pasatzen dira eta ez naiz gogoratzen ez ebezena eta zer zo txartu egin dugu. Hori ezin da horrela izan, ez? Orduan, hor bai, nirentzat behintzat aldaketa egon behar da. Nola irakusten diegun umei musika, berezki hizkuntza musikala, solfeoz dut erabiltzen hitz hori. Ados, guazen Aramoixoko musika etxeara hitz egitera apur bat. Zelan, gaur egungo musika etxera heltzeko bidean apurtxoa laburtuta kontu idazu, zela izan da, zure kasuan? Zela izan da? Aramoixok zoze badauko, sortzaileak ditxo. Bai, bueno, herri potentia da. Bai, beinke. Ni hasi nintzen langabezian nengoen, aurra auki berri, eta bueno, ikusi nun horre aukera bat Aramaion zerbait egiteko. Egia da, nik eukin nula lehenengo ikasle bat, uste dut gainera Danbakako maiki. Epaimaiki dela, Sara Alonso, ikusentzulek ez badakizie, Sara Alonso epaimaiki dira, zure lehenengo ikaslea izan zen. Hor, lehenengo titular, hortxe. Sara etorri zen Cenicientako partitura batekin. Berekin konprobako gero, berekin. Eta bere amak izan, eske Sara biolina ikasi zuen, baina gero utzi zuela, eta pianoarekin ari da etxean, eta no se le da nada mal, eta bueno, etortzeko, eta berakin hasi nintzen olan etxean. Eta ikusi nun niria gustatzen zait. Eta gustatzen zait, eta bueno, proiektutxo bat aurkeztu nun, lehenengo guraso elkartean, gero udaletxean. Eta nik uste Aramaio moduko herri batek laguntzen dauela, gauza horreik onan itxeko. Guraso elkartean aurkitu nun jente marabilloso bat, sinistu zu nire proiektuan, Eta aurrera. Gaur eguna, baukotzula lokal fisiko egoki bat. Lokal fisiko bat dago, egia da, aurretik ere lokal horren sorrera hortzeola, herrian bazegoela gogoa, horrelako zerbait eukitzeko, esan duzu moduan, eske Aramaion, hori musika... Ez dugu datua, biztale proportzioan zenbat talentu urteten dien, baina Aramaixon top zase hori. Egia zen igual, herri txikitan eta olako gozak eta beti piztu barko dien gauza diana, ez da? Ez da danetik eta zozer bali badago hartu inbertu. Hori da, eta nik uste oso garrantzitsua da eukitzea babes hori, udalak beti babestu dau, nik uste dut, ni bintzat beti sentitu nahiz oso babestuta. Eta gero, nola herri txiki baden, askotan musikariak behar dira, ez dakit, korrikaren jaialdia egiteko. Dago, ez dakit zer euskaraldia eta abestuko dago ez dakit norek. Hori da, musikarien. Eta guzti hauek horrela ziren. Korrikako jaialdian, gitarra hartu, eta benga, bi abesti. Eta gauza horiek egiten dutena da, pixkat, lotxak kendu, eta bueno, artistak sortu. Bai, eta hazen olako artista gainera, Idoia Azurmendi, Maria Izaga, Sara Alonso, bai izen ezaguna ja, honezkero gaur egun, eta postekoa da. Zer, zure kasuan, atzera inja, lehenengo urtietan zu musikarekin hasten zara, musika eskoletan hasi zinen, modu autodidaktan, zelan hasi zinen, lehenengo pausoak zela eman zen itxo? Bueno, nik ekin nun, hasiretan hasi nintzen solfeo egiten eta hitz... Solfeo erakargarria, ez da? 3 urte initun gaztetan eta utzi nun, ez den ezer gustatzen, baina nire aita musikaria da eta etxean igual errestasun hori naukan gitarrak eta gauzak hartzeko eta beti bilabitzen nintzen pixkat mundu horretan eta pixkat horrela lagundu ziren eta berriro hartzeko grino hori eta beste ikuspuntu batetik edo eta musika beste ere batetik eta hola zinitzen, egia zen 2 pausu eman nituen edo hasi aurretik. Ados, gero eraso zela sortzen da.
Eraso sortzen da saltzeko lau lagunekin, azkenean nire lehenengo talde izan zen, hor hasi berginan, azte ginen jotzen bi, baina hola talde bezala, gu lauro ginen eta guk ginen dana, zerotik hasita eta umeko eskor batzuk hor... Ilusio askokin hori da, beti batzen naiz. Baina atzera begiratuz, dola 28 urte, 29 urte hasi ginen, eta urte pasa dira, diskoak eta kontzertuak eta bizitza du horren harira, ere. Ezkenean nik batzen naiz, gainez ikusten dudana da musikari moduan edo eskenatokian agertzen diren pertsonak edo musikariak dau beteta jente oso ez da inoazan perfil oso ez diala oso esanguratsuak edo beti dabiltzatela bizkatola humilak bizkat timido ere ez da izo jende jende pixkatola, eta horrek eskenatokiak egiten dizu pixkat hori kendu edo erabili beste gauz batzuetarako, nik adibidez oso lotzati izan hau bizitza guztian, eta baitu... Abertokiak ahaldundu zintxuen hori? Edo baliteke, eta niri eta taldekide guztiei, azkenean gu, beste bizitza bat bizitzeko aukera ban digu taldeak, ez arautzeko laguneko hori eta beste ikuspuntu bat eduki dugu bizitzari buruz. Bai, guztiz ados nago. Hori niri adibidez abesbatzarekin gertatzen da, ez? Papargorri abesbatzako zuzendari bebasa. Abesbatza adibidez dauka oso prentxatxarra, ez? Eta abesbatza da, abesbatza, baina ni benetan abesbatza da eskola bat, bizitzarako, hauek... Zen abesbatzak aldarrikatzen. Sara, Idoia, hauek guzti hauek abesbatzatik pasatu dira. Eta abesbatzak ematen dizun tablak, benetan. Eskatu umeak, 6 urteko umeak, eta aurrek urtean kontzertuan eskatu zidaten, ez nik bakarrik abestuko dut. Wow. Ze ona. 6 urte, dices, txabal, zeu datorren hemen. Eta nik aldarrikatzen dut asko hori abesbatzaren lana. Ze abesbatzak laguntzen du pilo bat. Abesten duzu taldean, ikasten duzu zurea abesten eta besteena entzuten, abesten duzu egoten, ikasten duzu barkatu egoten, estenatokian egoten, beldurrak kentzen oso txikitatik. Benetan, Bai, gogoen dauket, ez dakit, gaur egun, ume egitzela, abesbatzek kriston ikastolan, eta orduan kriston injarra zeukien, esango neuke hori beruzko doiela, alraitz, ez dakit zure esperientzia zein da, Bai, urtetik urtera gauzak asko aldatu dira, egia da, eta niz kexatu zerpak barrorri dago oso toporain, baina bai izan dira urte oso latzak, eta pandemia ere, pandemiak, eta bereziki nik uste eta adintxuen abesbatzetan, Bai, ze, klaro. Kasualidadea nire... Belaunaldi aldaketarik ez dago, ez da? Bai, eske komplikaba da. Kasualidadea, adibidez nire ita, hasi da abesbatzan, duela 5-6 urte, eta dago enkantau. Eske da zoriontasun bat. Da zoriontasun bat. Beha bizitza guztien izan da musikaria, abeslaria, ez da gize, baina bapatia, gauzak aldatzen dira, eta hori sortatzeko aukera dago, eta uten da gustora, nik usten diot arpegi, dakat ez dakit nuen, abesbatza ez da kontzertu. Bai, jubilatuak ere badazkat, bai, jubilatuak. Kantatzen duen herria ez da inoizilko, ez da? Eta hori hola izen beharko ditzak, ez da horrean ziren be. Ederto, Aramaixon ipatu dugu, Papargorri, Bizente Goikoetxe abesbatza badau, ez da? Baina, gozen Aramaixon apur bat. Sakontzera, zera alata, zuk hor, norainoko eragin eduki dozu larraitz, halako talentuak sortzen. Nik ez dut pentsetan eraginik eduki dut. Ez. Vale. Ez, neula naz pertsona bat, nazera apurtxo bat gindila, gustatzen jat pillo bat nire lana. Nik uste, hori gaur egun da, asko nire lana. Gaur egun lana gustora. Eta, proiektu askori baietz esaten zet, emozionatu itxena zelako, eta zan igual, Eta egia da, nik lagundu dut, proiektu horiek garatzen, ez? Baina beste lan, ez? Nik uste dut, daudela beste
beste aspektu batzuk, hori ez, laguntzen dauela, Aramaixon musikari. Eta ez bakarrik idoia, ez, dago lokal bat, lokal hori... Danbakako bosgarren edizioa irabazi zaben de Clayton taldea bertan. Ezagutzen dut, eta aukera duteko bertan. Hor ere dago beste mugimendu bat, baina ezkera mugimendu bat, beraiek antolatu direla. Autogestionatua erabat. Hori da, eta nik uste dut Aramaixon gertatzen dena hori da, dagoela jende asko musutruk lan egiteko prest. Entre komillas, hori ere, hartu behar da pixkat, entre komillas. Orduan, musutruk lanerako prest, baina lan bat, nik sinisten dut, horrelako zerbait egon behar dela, horrelako herri txiki batean, Eta azkenean lana da, Guk hemen goienatik bai, Aramaixo, Aramaixok ekuko balitzu goien aldizkarixen lau orrialde horretatik 3 kultura gaixez bakarrik, kultura arloko kontu ez bakarrik bete halko ginokela. Bai, Aramaixo bereziki. Kulturak salbatuko gaitu. Hori bera. Nik betik esaten dut hori, eta horri horrela da. Ederto, Serge, eraso 30 urteko bira prestatzen, esan duzu 28-29 urte bueltan egin dozuela, ibilbide luzea, baina, hau ja, amaitzera doa, ezta? Bai, azkenean nik uste gaz guztia dituztela zirak eta bukaerak, ez da, eta, nik uste, pandemia eta gero ja ziginen ikusten ja berbadau ja ondigi gatzela eta ja, igual berbada ateisteko ordua iritsi zela. Eta hasi ginen prestatzen azkenengo diskoa izango zena, eta ondola 4 guztilatate diagu, azken batean izeneko diskoa, eta bertan hitzeiteko gauzak pixkat aldatu ditugu edo, pixkat izan da pixkat eskerrak eman jendeari urte guzti hauek, asko gozatu dugula, gure bizitza horri buruz horren inguruan ereki dugula, Piskat, kantu batzuk ia dana daukate zer, geratu da kontzeptuala moduan, horri buruz, agurrezateko, baina egin nuen agurrezan ondo, ez atia itxita listo ez, disko bat atera, bira bat egin, amai bira bat egin, eta, imaginatzen dut, badaukagu ja itxita, urrengo urtean izango da azkeneko kontzertua, abendu bukaeran. 2025ko abendu bukaeran, bale? Ondo planifikau dozu eia. Bai, pixkat, eta egon gale guztitatik jo, eta pixkat, ez dakit, agurrezan, gauzak ondo egin. Ondo, gustora. Hori erasori dago kixenez, baina Serge bakarlari moruen. Goazen, igualak usentzuleak ez dakixelako, erason, ibilbide luzea, eta behon dizuela inako bideagatik, baina erabakitzen duzu bakarlari, zure bakarkako proiektuari irtera ematean, nondik sortzen da apura grin hori? Jo, galdera bera. Nik goatzen naiz, 2008an, oian donatzian, entzun nuela disko bat, eta bapatean sartu nintzen mundu berezi baten, eta diskoan zan Bon Iverren Forever Ago. Eta zan hori, karkako diskua oso iluna, eta zan hori, nikolako goz bat, lasaia eta iluna, eta folk ilun, nik beti gustatu zen zaitor iluntasun hori edo. Eta holako zase gustatuko litzaileak egitea. 10 urte pasazian. Eta gutxinez egin nuen, eta gainez beti batzen ez, lagun eta zeten nien, eta gainez beste detalle bat diskorrekin, da kuriosua, enarak itzuli dira izena du diskoak. Eta, gero, bai, nik erason beti idatzi izan ditut hitzak eta beti kontatzeko gauzak, eta beti ditut gauzak kontatzeko, eta gehiago. Gatzen naiz leheno, eta guain zertaz hitz egingo dut. Guain beti dazkat, aukera ez da gehiago tortzezikit burura gauz gehiago idazteko. Baina, enarak hori dira, hori da, bilutzi, gitarra akustiko batekin, eta taleka ez, honik ezin dut, vertigo total, da nik hau ezin dut idatzi. Eta nire lagun poeta bati deitu nion Gari Berasaluze, ez da gitzautuko zuen. Eta Gari izan, zeuke atortik poema batzuk, baina etxe zaratu nituen da, ez tekin nozti eurtzen nian, argitaratu gabeko liburu bat zan, eta bale, eta hortik 3-4 hilo eta, Serge, aurkitu diat. Eta bazitxikan horriak, eta izan zen,
lasaitasun bat, melodiak eta banituen, eta gainez, beste baten hitzak, gainez hitzak gorra zian, eta baina ni ez da neria. Presio gutxiago. Presio gutxiago. Eta horrelatan ez dut, bueno, egin dut, eta ja, ez dut, hori izan nahi nuen, eta punto hor gatuko da. Eta, jara, zinetzen zuzenekotan, disfrutatzen, gogoz. Eta bigarrengoa etorri da, eta gero baina hirugarrengoa ere garratuta dukat, eta bueno, hau xe. Lehenengoko diska egon nintzen ikusten. Otxandion, jo zen duen. Jo, gozu zaila izan zen hori. Bai. Eta joan nintzen. Espera, bai. Jo, adar beste baten, hori gainezka kontzertu zaila, zauden hor batzuk hor Madrid. Hitz egiten. Madrileño batzuk hor. Gogoratzen naiz. Baina zeratik zaila? Zarata. Hori, askotan pasatzen da, ez da, kontzertuetan. Ez da hola, atenzi, adi egotearen... Azkenean, gertatzen dena da, adibidez, olako musikakin edo, gitarra akustiko batekin... Pilusik zaude. Eta desberdina da. Isiltasuna ezinbestekoa da. Eta ez da rock and rolla, itia da, baina horrekin beste isiltasun bat behar dezu, eta zeuden madrileño batzuk, batzen naiz, eta izan zen, errespetu falta. Errespetu falta bada, bai. Kontzertuetan entzutea jendeak. Kasualitatea, zepen. Besteren batera zara ez dakit diskoa daukadan etxean, berreskuratu behar dut. Ederto, bakarlari indozun ibilbidea etxeko estudiotik indozula, ez? Neurri handi baten edo? Bueno, sorkuntza bai. Gero ja grabaketa profesionalizatu batera, honitzen ja beste estudioetara, baina azkenean gaur egungo tresna hori da, eta azkenean zuk ja etxetik ematen dezu zure ideia zeinan. Badan ez dago beste gauzat garrantzitsua, zuk daukazu ideia bat, eta zuk zure buruan dakazu nola nahiko zinun kantua egin, baina beste pertsona bat alboen egukitzia produktore mailean edo laguntzen eta objektibo izaten, azkenean zuk ez zara igualaino objektiboa. Zu dakazu gauza bat eta beste baten iritzia, baina modu gonez edo eta konstruktibo izaten edo igual, bai, karo, zuge igual ez zara konturatzen. Eta nire papel hori garrantzitsua da, batez ere bakarlari munduan, taldean igual, baita ere, baina taldean ja bakizu gutxera bera nola jo behar dundana, eta baina bakarlari eta pixka galduta zauden horretan edo, zaude zurekin, eta ez dakazu inor alboan, eta produktore bat eukitzea, zure kasuan zeinekin ibilitzen zara? Nik Eñate Gaztainagakin indete lehenengo bi diskoak, eta hirugarrengo indet bi produktorekin. Bata Josu Monterokin ditut, lau boskantu, eta gero Eñatekin beste lau boskantu. Ederto, produktuaren garrantziaz. Tertuliak ideak larraitza lerramengoa eta search baditut, baina badauko gaurkoan gonbidatu bat, bertan ez dana egongo, baina kanpoan lagunduko gaitxuena, hain zuzen be, lehenengo edizioen parte hartu zauena, Nerea Gorostidi Arrasatearra. Debagoieneko 100 bat talde pasatu dira dagoeneko Danbakaren orain arteko 5 edizioetatik 2004ko lehen edizioan parte hartu zuen Enof taldeak, oinarri elektroniko batekin, Nerea Gorostidi Arrasatearraren ahots berezia protagonista zuen proiektu ezberdina. Gaur egun ez da Arrasaten bizi, baina gustura jaso du Danbakasten gonbita eta Monteron parkean egin dugu hitzordua. Kaixo Nerea, ze moruz? Kaixo atzaldeon. Ondo? Ondo? Bai. Hemen ez da, Danbakaren lehenengo edizioa, ez dakit ez, deitu genizunean proposatu duzu elkarrizketa egiteko, zer pasatzaizun burutik? Ba, ez nagoen, espero egiz esan, nintzen ez da gogoratzen ja Danbakan egon nintzen, eta hori politxa, azkenean lehiaketa politx bat izan zen, hemengo jendeei aukera emateko estilo desberdinak eta musika pixkat indarra emateko musikai, eta ondo, aukera politxa izan zen. Oso gazte ginen, ni behintzat, baina polita. Enof izenakin ez, hartu zenun parte, bai. Danbaka hartan, Kristof Tigot laguntzen nula, ez dakit ez, zer oroitzapen dauzketzun edo... Oso gaztia nintzala, bapatian lehenengo taldia zen, eta konposatzen hasi nintzala inglesez gainera, inglesa ondo jakin gabe. Eta hori esperientzia berri bazala, oso zaila zen bebai DJ batekin edo produktore batekin ni bakarrik ez den arixo gainean egotia,
zaila daia bost musikokin, ba, imaginau, ni abesten eta ez dakiz itxona benot, eta Kristof nire onduan hor musika pintxatzen tala, eta desberdina izan zen, ze talde desberdina ginean, baina, bueno, ba ikasteko balio izan duzta. Zeuk esan dezu, ez da talde ezberdina zela, ze pixkat egiten zen dutena zen, musika elektronikoa, house dance estiloa, okerrez baldin manauzu arduratzen zinen letra eta abesteaz, da Kristof, ba, esan dezu bezala musika pintxatzeaz, ez dakitez, debago jendean ere ez zegoen hain zabalduta, nolatan, ez, halako musika estilo bat? Ba, Kristof artista bada, egia esan, berakin kontaktuan jarraitzen du pixkat, eta jarraitzen dago gainera musika lanetan. Eta bera oso nazan hori musika produzitzen, eta lehen gainera ez zan oizkoa, ez? Etxean musika itxia ordenagailuakin taula. Eta kontaktu baten bitartez, jakin danik abesten hola, hola sortu gauen talde hori. Eta ni behor jarraitzu dut musika itxen, beste estilo batzutan bai, baina house musika itxen jarraitzu dut, bai. Eta gaina irakurri detan ez behintzet, zuen 3. kontzertua zen, ez dakit Danbakako prestau zineten edo elkartu, edo ja lehenutik zetorren, edo... Nik uste, ez dut oso ondo gogoratzen, baina nik uste kontzertu gutxi eman genitxula, gaztetxe baten, Durangon, holako zerbait, eta batean Danbakako aukeratera zen, eta zangoen, aurrera. Baina ez dut gogorra zen, ze estenarixo gainean, pertsona bakarra egotia abesten, mugitzen, eta bestia geldi eta, ez zaila. Baina, bueno, ez dakit, debagoieneko musika talde bezala, originala bintza basan eta ezberdina, orduan, polita bai. Originala esan dezu, eszenatoki hartan zendetzen zu, Kristof, mikrofono bat, eta okerrez baldin nago ez, berta hurbildu zen publikue animazioen nuen dantza itea, ez dakit, ondo erantzun altzizuen, edo zer? Imagina, Euskadi mailan saia badaia, debagoien amaian, hiri baten ez bagaz, saia ondiokan. Etzan posible izan. Baina, bueno, ni saiatu nintzen, eta ez dut oso ondo gogoratzen, ez dauketelako irudirik, eta, baina, bai, azkenean, saiatu bertzea, ez? Baina errexagoa da, beste kontzertu batzuk eman da orain, pop edo beste estilo batzutan, edo taberna baten egotean bazara, edo diskoteka baten, edo festa pribatu baten, jendia dantzatzen hasteko, ez dakit, ambiente hobia da, ez? Horre, estenatoki handi baten baino, eta... Iruditzen zatzu ja, lotza hori, pixke gain ditu deula euskaldunok dantzaiteak orduan edo... Bai, baina, klaro, nik estenatoki baten ez dut inoiz dantzain. Inoiz. Nik itxotena da abestu eta estenatokitik, igual ez dakit mugitu, baina dantzain nola ez. Orduan nahiko gogorra izan zen. Gogoratzea gogorra itxejat. Do you like it in front of you, in front of you, in front of you? Do you like it in front of you, in front of you, in front of you? Hortxe Nerea Gorostidia Arrasatearra, aipatzen zauen, ez da, ze saia bakarrik agertoki zen, eta ze saia publikoak feedbackik ez dutzunean eragiten, ez da, Lengo txalixoko kontzertu hori, ze egoera saiak dien eramateko. Bai, azkenean, baina sentitzen zara behar bada batzutan, pixkate, mono de feria moduko bat, baina, bueno. Ez da ohikoena, baina leku txikietan eta segun ze musika estilo, bakizu, azkenean zailagoa da. Soinu asko baldin badago edo tal, baina hola, suabe, musika suabe behar dezun, edukazio pixkat behar dezu entzuteko musika hori edo, ez da. Hombre, ikusle moduan ere, niri gustatzen zait pilo bat zuzenezko kontzertutara joatea, eta nire be molestatzen dit pilo bat, Egon adiz, zu adibidez, adi zaude, eta entzuten dezu zurrumurru hori edo, oiuak edo, niri ere molestatzen dit pilo bat, Beti horrez, lehenengo filan sortzen den jargi erdi hori, ez da? Arrasaten, bereziki kulturoztegunak, ez da? Bereziki, bai, izotza apurtze hori oso zaila da. Zuzenekuetan, naiz eta abeslari xekezan, ez? Venga, gerturatu apurtxo bat, naiz ana atzien zan, gerturatu apurtxo bat, bueno, lortuko duzu, bizpairu pauso muti aurrera jendia, baina alatabe, izotza hori apurtzea zaila, musika talde baten dago, bakarlari batentzat eta alako 2004ko formatu Nerea Gorosti nofen alako proiektu ezberdin baten, meritu galanta. Izugarri. Meritu galanta, ez da.
Ederto. Bueno, zuzenekoa danbakai dagokizionez. Ez dakit zuen aukerarik aurtengo usta, aurten 24 taldek egun dabe izena, hortik 15 aukeratu ditu epaimaixak, gero publikoak boto bidez hartzateko ondare talde aukeratu dau, 16 talde dauko aurtengo 6. edizioan. Ez dakit eukido zuen aukeraik, apur bat saltzeatzeko. Batzuk guzti. Bai, nik Zer iritzi daukotzue? Jo, de todo un poco, ez? Bai, eta hori gozada bada, egia esan, estilo ezberdinak daude, aukera eukiko dugu estilo ezberdin horiek taula gainean ikusteko, ez? Hori nik uste dut, bai, bueno, a ber, gogotxu gauzak entzuteko. Bai, leheno komentatu dut bezala, no? Pixkate bai, ikusteko bailaran aberze gauzak egiten dian, ez da? Gauzak irikitzen ari dira eta gauz ezberdinak egiten, betiko gauzak ere, baina, eta, bueno, gutxienez hori ondo ikustia, no? Ola aldaketa horiek edo. Bai, eta nik uste dut, balixoen jarteko dela, bueno, ekiko dago, ez, aurten beda, txilaut gune bat, Sanpurbusa egongo da bertan, digiak egongo di apur bat txilaut gune hori apur bat girotzen, eta gero hori, ez, ordu erdiko emanaldixak diela, eta gau bakoitzen antolakuntzatik saiatzen gara, beti agendek albidetzen duzkoen egin beti, gau bako txien alik eta askotarikuena eskaintzen apur bat, ez, ez dugu punk hoi lau talde goten badie dan bakan, gau baten da punk hoi estiloa landuko orduen, bueno, igual, zu ikustera famosara, ez dakiz talde ikustera famosara, lagunak, gertukoak gustoko dituzulako, baina aukirekiko duzu beste 3 proiektu, seguramente zuetako, ez ezagunak zuzenien ikusteko, horre baduko balio erantzi bat. Niretzat bai. Hola gainez, espero ez duzun zozer ikusteko aukera aukiko duzu, eta igual horrek balioa emango dio, proiektu horri edo. Uste zion espero eta ostras, onak. Hori da. Hori gertatzen da, kulturrekin ere berdian gertatzen da. Askotan joaten zara entzutera zerbait, ez duzu entzun inoz da, bueno, nola da, eta bapatean, edo igual, akaso ez jatu gustatzen ez, baina, bueno, horretarako musika ere horretarako badago, ez? Edo bestelan da, osea, sorpresa bat, ez? Nik uste dan bakarekin, ikusita partaidekidiek zeintzuk dienetan, nik uste dut, hori sortuko dauela, bai, gogua dauketolan, talde 3 edo 4 talde dauketolan fitxatuta, a ber, que nos dan, bai. A ber, ikusten dagoen. Oso ondo, aipatu dugu lehen, Serge, produktore bat onduan eukitzearen garrantzia bereziki bakarlari moduko ibilbidietan, Nerea Gorostiren gana joango gara berriro bera badabileta, produktore batekin lanian. Hemen aiga, ez da, danbakan lehenengo edizioa hartaz, baina bigarren gune parte hartu zenun, beste erabatea, esango dugu. Bai. Ez da, saio berezietako ez, sarrera horietan irudi bezala, ikusi zintugun, eta gero bat kontzierto maten karteleko irudi bezala. Ez dakit hori esperientzi izan zen, nola izan zen, edo zer daukezun gogun? Ba, nintzen gogoratzen, beste gunean gogorazi zen idatenean, esan, ostra, egisa da, nik kartela badauket gordeta, ez dakino baina badauket. Eta politxe izan zen, ze beste alde bat izan zen, eta gero azkenean modelo lanak eta hola binditzu, eta orduan, bi aspektu horiek batzia izan zen, eta politxa da. Ez dakit, orokorrin ez da zuretzat ze esperientzi izan den, danbakan bai lehiakide bezala ez, parte hartzia, eta gero batxe, bestaldetik ez, danbakak adibidez, ikustu bat maite UBH-en, atatze etxeunez, kontzertatutako kartelak eta pixkat zainduek eta dila, eta ez dakit ez, bi aldetan neoteko aukeria eukidezu. Politxe izan da bisa konbenatzia, ze bisa gustatu zaizkit gainera, eta olako lehiaketa edo eventu polit baten parte izatea bi aldetan politxa da. Nik uste goienak eta hemen baiaran dauken itxen dozuenak garrantziazkia daukela eta jendeak eskertzen dutzuela. Eta hemen nahiga, ez da, Enof, danbaka, ez zuei buruz, ez dakik gaur egun musikin lotute jarraitza aldezun, zertan zabiltzen? Ba, 40 urte ditut, denbora asko pasada eta beti jarraitzut musika munduan. Egia esan, momentu batzuk, baina, egon dira urte batzuk gauza gehiago ditut danak eta hola, baina, beti jarraitzut eta gaur egun bai. Donostin bizinaz eta Donostin kontzertu pilat eman ditut eta Madrilen noizbait egonaz kontzertuak ematen, talde desberdinekin, estilo desberdinetan, rapa hitzetik, euskal kantak abestera bi ahotsetan, super popi, bebai, beste talde batekin, gaur egun house munduakin, produkzioakin jarraitzen dute lanean, baina etxetikan ere estudioan, eta hori kontzertuko, zuzeneko kontzertu pila eman ditu Donostin leku oso berezitan, eta bai,
asko espertzetzat bizitza aukera hori eman izena, eta igual tanbakari ere, azkenean horrek be impultso eman zidan gero Donostira joan nintzanean be hor jarraitzeko, ez? Eta ekoizlik aipatu dituzu, behasekin kolaboratzen, ez da? Bai. Okerrez baliman naho jardutezu. Askotan ez da, musika talde bat ikuste honin, behasek die aurpegixe, emateu ez dakit ez, behasek dila, esan eta bezala protagonista, baina horratzetik ekoizlik itxeben lanare garrantzitsua izangoa. Zer aipauko zenuke ez da, ekoizlik lan horretaz? Ni hori ikasten abil, etxian estudixuakin, ze azkenean ahotsa jartzia, abestitxa dukeno alderdi hori barakargarrixena da, gehixen ikusten dena da, baina atzetik lan pila badau. Eta abeslari izan da, atzekoa ulertzea oso garrantzitsua da. Estudio batera jaten zarenean grabatzera, zuk ere jakitea, zein behar dar, ze behar dozun, eta gero hori sortzea da lan artistiko izugarrixa. Orduan nik, gero eta gehiago ikasten abienez, gustatzen jat, gaur egun laetxoten produktoroi galdetzia, ikasten jarraitzia, eta egia esan lan izugarrixa da, atzian dauena. Eta ekoizlik aipau diteu, baina bestaldea junde ez da, Familixe aipauko genuke, Familixen musikazalik zeate, eta horren adibide da ez da, hor sare sozialetan, adibidez ikusi leiketeun bideoek zure anai Xabikin, ez dakit ez da, Familixe? Egiz esan, Familixa guztia, musika gustatzen jaku denoi, lehengo esperientzia gainera txirrimirri eta txirbiton izan zen, ni gero nera naia. Nera naia ipuin bat kontatzen hasi zen, oztakize, baina horra ziginen, eta beti familian hori impulso horrekin, ez? Gabonetan asko abesten gauen, etxian laua hotxetan, eta beti izan da gure, hori, elkar mantendu gaitxuena, ez? Eta gaur egun, anaiakin pixkat, txorrada bezala hasten ganitzen gabonetan, besten, ez dakize etxian, eta hori txendo gurtero pixkat ebia hotxetan, eta politxa da. Hori gauza profesionaletaz aparte be, anaiakin harreman hori eta gauza egitzia be politxa iruditzen jat. Ez da dana serio eta superprofesionala izan behar da, musika disfrutatzea da garrantzitsuena eta hori da itxen duena. Eta hori pixket atzea ingo dugu, ez da 2013ko azarun, beste edabide batekin deko elkarrizketa baten, Jazaldixei buruzko elkarrizketa bat eintzizun, ez da, eta elkarrizketa hartan ondako hau zen nixon. Ez zaigu nahikoa bertsioak egitea. Artista zara, zurea den zerbait, sortzen baduzu bakarrik. Iguela pentsatzen segitzaldezu. 11 urteren ondoren. Bai, iruitze jat, esate dut zuten artista kompleto bazarela ez bakarrik abesten dozunean. Eta hori azkenean musikari esaten zuzuna ez, titular horretaz aparte da, abeslari bezala zure musika konposatzea oso garrantzitsua da, baina musikari izatea da, abesti hori sortzeko behar dizen komponente guztien lana ezagutzea be bai, ez? Eta nik uste osotasunan musikari izatea, maten dutzun hori, izena musikalizateana hori da, ez dana ulertzea, prozesu guztia, ez bakarrik abestea edo konposatzea. Aretaz gehiago. Eta hemen aurrea beire edo gaur garko ze proiektu dauzketzu? Esku hartin edo ze asmo dauzketzu, etorkizun labur baten bintzet? Egia esan, pila bat denbora egonaz beti kontzertok ematen, asteburure zerbait, eta asko disfrutau dut. Baina oin ja lasaia unabil, mendira fanaz bizitzera, nire bizitza askoz asko transformau da, eta zentzu hortan ere musikarekiko dauketen harramana be bai. Eta lehen hori kontzertu asko ematen ditzu zuzeneko gauza asko, estilo pila bat, proiektu pila batera, eta oin lasaitasunari garrantzen dira mateotzat, horregatxik estuditxua dauketetxia, nire gitarra, nire pianoa, eta bertan nire konposaketa sortze ditut musikari desberdinetzat, eta produktore desberdinetzat, eta kolaborazioak itzen hazinaz pianoak jole batekin, rapero batzukin, kolektibo batekin, musika house produktore batzukin, bi produktore desberdinekin, eta hortan nabil. Baina niretzat garrantzitsuena prozesu hori disfrutatzea da. Ez bada zerrateratzen be, ni etxean nau gustora, nire gauza konposatzen, egitxoa behitxe ditut, eta ez bada ateratzen, azkenean ez da zer gertatzen. Ez dut zertan jendeari erakutsi behar egiten dutena, ez? Eta lehen igual hori bazan presiño puntu bat, eta gure nagoen puntu bat bai, ez? Baina hon ja ez. Eta hor ikusi ez barkau esan dezu, ez da, hainbat lan dauzketzula, nun entzun ahalko zaitu, nun entzun ahal diteu?
Ba, sare sozial guztietan uste dauketela TikTokezik, nik uste guztietan dauketela bideoak ditudala YouTubeen, Instagramen, Facebooken, ez dakit, Vimeo nire uste zerbait badaukedala, eta guztietan Xanen Nerea Gorostidi, naz, Xabita Nerea ginean, hola jarri zuztien anaia eta nire anaia Xan eta Sanamuno, Xanen Nerea Gorostidi, eta hola geratu naz, baina hor. Ba, eskerrik asko Nerea, eta ber, beste baten geratzegan batxe, esku hartin dauzkotzun proiektu osatik, geixo da sakono hitziteko. Eskerrik asko eta espero da bakako lehiak eta urten be, zan bezain ona izatia. Eskerrik asko. Zergatik. Sencillo, solo hay que seguirlo. Es sencillo. Sigue la luz de tu cara. Bueno, Nerea Gorostidi arrasatarrak gauza asko esan ditu. Ez dakit, zerekin geraketan zari, Larraitz? Gauzaren batekin, titularren bat edo nabarmentzeko? Ez dakit, adibidez, hori, azkena, ez? Komendatu, azkeneko gauza esan duena, ez? Askotan musika sortzeak edo, ez? Ematen du egin behar dugula norbaiten dako edo helburu zehatz bat lortzeko eta askotan musika sortzaileak, ni berez ez naiz musika sortzailea, baina nik uste bai, ez, gauzak badira ere, ez, bakoitzarentzat, edo momentu horretan irten dena, zerbaitegatik irten da, eta horrela irten da, ez, nik uste hori ere respetatu behar dela, ez. Bai, nik gainez beti goratzen dit, hori izan duenean Nereak edo, zuzabe, lagun batzukin, eta musikaria, eta sorte hon da, eta nizaten dira zotan, suertia da jaiten nahi naizena, suertia da musika egiten nahi naizela, ez gero jendeari gustatuko zaion edo ez, hori da bigarrengo zea bat, ez dute ulertzen. Bidea da borroka bakarra, ez da? Bidea bera, disfrutatzea. Mira, hotxe batzen dit, Erasone azkenengo diskoan idatzitako hitz batzuk edo, eta esaten dut, bidea zen gakoa. Bidea zen gure imperioa. Eta jende asko esan dit, esaldi horri buruz, beste esaldi batzu, baina jendeak ez du lertzen, badirudi musika egitearen asuntoa ez bazara heltzen ez daki nora dala frakaso bat, edo frakasoa ez da hori, frakasoa da ez egitea nahi izan ezkero, ez da? Eta nahi gutxienez, nik sorte duna naiz, hondikan dugu azkat kantuak egiteko, sortzeko. Hori da. Askotan hori kuantitatibokin neurtzen dalako bai musika esan gurote, zenbat jende, zenbat jarraitzaile, zenbat, eta ez zelan, ez? Hori musikari badakite, normalian musikatik kanpo dagoen norbait ez du ulertzen hori, baina musikarien artean badakigu hori. Gu zergatik gaude. Gainez Euskal Herrian honetan sartuta gauden guztiok edo, gaude sartuta hori gustoko dugu. Badakigu hortaz bizi ez da izango erresa edo ezinezko izango dela, orduan. Gainez ez dugu horri begiratzen. Begiratzen diogu bakarrik sorkuntzari. Begiratzen diogu lan egiten du sorkuntzaren alderdi horri edo, eta bakoitzaren kezka horiek kentzeko grino hori edo. Eta musikariek igual ulertzen dugu, baina kanpoko jendea gehiago kostatzen zaio. Zu dinozu sortzaile zarela, baina sortzaileen ondoan induzula lan, uka ezina da Larraitz, etxeko berak ez, Nereak etxeko berotasunetik, etxeko erosotasunetik sortzea, gaur egun zuk ezin dituzun sortzaile asko begola funtzionatzen da bide, edo? Bai, nahi duzun familiako... Etxeko berotasun. Niretzat hori da beste hanka bai. Musikari batek behar du bere familia, beste lan galdetu edo norei. Kristina, Idoian ama eta aita, ikusiko dituzu kontzertu guztietan, teklatua eraman behar dute, gero ez dakiz zer, gero no seke, eta euki behar duzu babes hori oso garrantzitsua da. Bai. Aipatu Nerea Gorostidik, bai, zelan, berai lasaitasunari, enbuten dutzen gero eta garrantzia ondixeagoa, ez da, abiadura gero eta azkarraban bizi garen gizarte honetan, nik uste dut sorkuntza bera badala modu bat, akaso, ez, geratu,
eta hemen eta orain egoteko edo. Ados berarekin, esandako hitz horiekin. Nik uste gainez, ja, bueno, urten poderioz edo, azte zara pixka bat, gauzak kualitatiboki ikusten edo ez kuantitatiboki, eta lehen urtean ematen genituen, ez dakit, 60 bat kontzertu, gaur egun ja azte zara frenua ematen, eta gauzak beste erabatetara egiten, eta bueno, adibidez, sorkuntzan ere igertzen da. Hasiera batetan, igual, diskoak 2 urtetik behin ateratzen dituzu, kontzertuak, ez dakize, horrela ezin da segi. Zirkuituan sartzen zara eta zirkuituak berak ito egiten zaitxu. Nik itota egon nintzen, erasokin egon ginen gainez, ja pixkat, ja danok guraso izan ginen horretan edo, horri igerri ginen, ezin ginen nola segi. Eta freno galanta eman genion, baina utzi gabe eta betire, beste pauso batzukin, baina lehen esan dudan bezala, sorkuntza utzi gabe. Claro. Bueno, eske hor, barruan dagoen zerbait. Bai. Eske, ez? Nik uste dut irtetzen da, eta... Nire lagun bat izate zidan, gu musikaria gaitu, musikaria lagun eta. Gu musikaria gaitu eta, horiek, ez da egite, horiek, eskubaloira jolasten dutenak edo, ez da egite, helduko momentu bat bukatuko zaiela, baina guri ez. Bai, eta askotan pentsatzen dira hori, benituan pentsatzen jartzen. Hori hola da, bueno, nire gertatzen zait, adez, noa porretan edo ez, eta nik deskonektatzeko alegintzen naiz musika zentzuten. Ze noa pasio bat emutera edo zer gauza ez, eta musika entzuten baldin badet, azten naiz. Ostras, nekin lantzeko ez dakiz zer, ostras, ai, eta apuntatzen, eta azkenean konturatu nintzen, ez nula deskonektatzen, eta urten adibidez, joan naiz, ez ebe gabe, ezin dut ezer entzun. Hori, eske, zara, hori, daukazu punto hori, beti zurekin dagoela, egia da. Aztertzen. Isiltasunaz, hobeto, norberakin egoteko, ez da? Bai, askotan deskonektatzeko guztiz, gainera, sormen lana egiten dugunean sormenaren inguruan eta behar dugu, pixkat, geratu ez, nire bintzat kurtsoa bukatzen dut oso saturatuta, orduan behar dut un poquito de tranquilidad eta gero berriz hasi ez, eta kontatu nintzen hori, eske nien buelta bat emuten musikakin eta azten nintzen, bitu, 3x4, bitu, lantzeko ez dakiz zer, ze ondo, punta onbio eta punta, eta zan, ez, para, deskonektatu behar duzu. Askotan igual kantzut ematen zuten, eta uniten naiz, bakizu? Uniten naiz, eta hitz egiten niri, eta nire nago zurekin nago. Zara akorde horretan pentsatzen. Ostras, eta barkatu. Eta ostras, akordea, eta... Sortzeko moduak asko aldatu die, esan dugu, aipatu izan ditugu, saioan zera aipatu izan dugu, demokratizatu dagoela teknologiak sortzeko aukeria, nor bere etxien ja estudio bat, diru larra xautu barik bertan jarri zikela, baina konsumitzeko moduetan, osatuko garontxe, musika konsumitzeko moduetan. Aipatu izan dugu, saio honetan bertan, ez orain, dala urte batzuk, diskoka entzuten zala, ez da musika, diskoaren xarma, abestiak gustokoak ezitxunak bebai bertan zazen, eta gaur egun abestika entzuten dela, eta hori bebai, akaso gizarteak, ze askar bizi garenen adierazle. Zer iritzi daukotzu zuen? Arrazoi guztiarekin. Nik beti gotzen naiz, gaztetan igual zuk talde bat entzuten zenionean edo, disko guztia entzuten zenioen, eta hasieratik bukaerara, eta bidai bat zan. Letrekin. Bidai bat zan, osotasunean. Eta niko hendikan hori egiten dut, baina igertzen dut jendeak hori ez duela eskatzen. Eta aletxe da, nik baina egia esan, nire kasuan gainez, baina 3. diskoa atera behar dut, eta ondala 6-5 hilabete aten un singeltxo bat, beste bat atako dut, eta nik neurekiko dazkat ere zalantzak zer egin edo, atea edo kanturak atea edo, ez dakit. Baina, bueno, da tokatu zaigun hau bizitzea, ez da, eta
Baina, bueno... Nik kontsumitzen, nik kotxe zarra daukat. Orduan, CD-ak sartzen ditut. CD-ak bizirik oraindik, jarraitzen bizitzan. Bai, CD-ak erosten ditut, kulturera joaten zenean, adibidez, entzuten baldin badet grupo bat, erosten dut, oraindik erosten dut. Baina gertatu zitzaidan, etorri zen, audienz, ez ustete audienzeko piano joleak bere taldearekin, orain ez gogoratzen, eta gustatu zitzaidan pilo bat, eta diskoa erosi behar nun, CD-a erosa, eta bakarrik viniloak zituzten. Eta esan nion, tio, nila sartuten, oza, nik erosi behar beste makina bat orain, nik erosi eukin un torrea guztiarekin, gero kirrunan, gero CD-a, gero Discman edo hori nola ditzen, hori da. Eta gaur estremina. Ez erosi behar beste aparato bat, eta ez ditugu atara bakarri viniloa, eta zan, benetan. Baina, bueno, egia da, diskoak, gero eta, normala da, dena digitalizatuta dago, eta gainera dana eskura, orduan normala da, baina jopena ematen duen, niri ere gustatzen zait, CD-a ikusi, barruko argazkiak, tal, niri gustatzen zait. Erasorekin oantxe, viniloa karikatera dugu. Viniloa bakarrik, zederik. Claro. Niri gertatzen eta, ez dut erosi behar beste makina bat etxera sartzeko beste gauza batez. Hori. Eta gero bai, ez da musika taldiek zela iragartzen duen gaur egun, sare sozialak sinadi eta zela iragartzen dugun, ez? Nik uste dut, aurreko baten lagun musikazale batzukin hitz egiten, embuten dau sensazioa, talde batek abesti oso bat baino, alkobalau, 30 segundu bakarrik aurreratu eta hau dator, gauzatxoak datoz, eta badator, eta ez? Sartzen gara loko zirkulu baten, baina hori ere gertatzen da, TikToken, aurrekoan entzun nun irratian, adibidez ez, segun, karo, TikTokerako erabiltzen dute abestiaren, ez dakit, 15 segundu uste direla, ez? Eta orduan abesti bat zegoela, eta 15 segundu horietan, eta zelako abestia da, eta gero, abesti osoa entzun, eta zan, baina trullo, hau zer da, ez? Orduan, erabak, orain goaz, ez da lehen moduan, ez, estrofa edo estrofaren ez dakiz esati esaldi polita, ez, orain dira, 15 segundu horiek, ze 15 segundu dauzkak abesti honek, TikTokera igotzeko eta pakelo pete, ez? Eta zan zu, ostras, benetan, sala bakarrik, ez? Sala, pegia, barrukoa izkutatuta. Beldurra muten dau. Eta gainez, nik igertzen naiz lekuzkan pona goela. Ez musikari moduan, baizik eta pertsona moduan, ez naiz hartzen, ez dut ulertzen, eta orduan, iritzi gutxi da katorren iringuruan, azkenean... Ez dut ulertzen klabe horreik. Zartuta nago, ez da izan. Ez, beste modu batera. Gaur egun bai, horreko baten komentatzen ginen, musikazale batzukin, bideoklipak eurape bai, ez dien akaso ja, luze gixak izaten. 2 minutu terdi iru abestitzen bada abestitxak, gaur egun ja die reel, edo Instagrameko 40 segunduko irudi horreik, eta bideoklipa ja luzeegi, nik benetan uste dutela, konsumitzeko ohitura honeik, aldatzen dabiz, baina ez dakit onerako dan, hain azkar gabe bizigarrenaren sensazio horrekin. Dana da fast, dana da fast. Nik uste bueltatuko garela, Osea, ez dakit, horrela ezin da. Horrela ezin da. Zule behar gara, maiaren buelta, maiaren afalosteko kantuan egitera, berriro, ez da? Guazen abesmatzak aldarikatzera, larrai. Berriz, bai, hori da. Ez, baina ez dakit, ez? Bueno, eta gero bai, musika, hori, denontza dagoela lekua, ez dakit, eta ni hori jarraituko dut zuzeneko kontzertuera joaten, eta ikusten ditut ere gazte asko, ez, horreta joaten, eta hori ere, badagoela, ez? Agian igual lehen orokorragoa zen, eta orain, gutxirentzat geratu da, ez? Bueno, baina geratu da, eta badago, eta... Ez da desagertu. Hori da, eta ez dakit, ez? Bueno, bintzat esperantza, ez? Ez askotan da, eta lehen esan duzuna, ez? Pentsatzen dugu, dena egiten dugula, ez dakiz ema jenderako, eta bueno, ez da zertan izan beharrik, osea, gauza bat polita edo ona izan daiteke, naiz eta 4 pertsona egon zuri entzuten, ez? Ez dakit, eta kontzertu horrek dauka bere xarma ere, ez dakit. Argi eta garbi. Horren guruan gutxi aipatzeko, nik egia esan igertzen dudana hori da, azkenean ez dela dana desagertu, gertu diela nitxo batzuk edo, eta horiek badaukatela gauzak egiteko oraindik edo, esateko oraindik, eta bueno, horri heldu diezaiogun, ezta?
Eta gero, claro, sortzaile txikinek behar daue ezinbestean plaza behar daue, eta plazarako, Danbaka uste dugu sinisten dugu plaza ona dela, Ziberrixen dako bereziki, eta, bueno, dana diela ondo etorrixak Danbakan, baina, bueno, Ziberrixek aprubatez, auspotze eta erakusle jolan horretatik, baina gero ezinbestekoa dien bai, hemen debagoien etorritxa, kultur moduko ekimenak, badaz bai burrunda faktorixa boinatiko antixenan, bergarako gaztetxean gu bakoitza berreskuratzen, bestelako ekimenak ostoporik ez kolektiboa, badau mogimentua, zirkuitu underground edo ez da gitzela ditu, apur bat txikinak eta ezinbestekoa diela, ezta? Herri ekimenak. Bai, ezta? Ni uste herri guztietan dagoela pixkat zozer ikastetxe inguruan edo beti dabiltzatela zozer sortu nahian. Bai. Egia esan, goienan baukagula sorte galanta kulturrekin, baina nik uste ditut beste leku askotan ere olako ekimenak sortzen hasi direla, eta eske bestela... Bestela jaialdi handietara bakarrik goaz, ez da? Claro, hori da. Hori da, beharrezkoak dira, niretzat, bueno, eta suerte bat, baina goaz, hori ez, hasierara. Behar da, jendea, musutruk, lan handia egiteko, sinisten duela, kulturan, sinisten duela, bizitza mota horretan, ez? Behar dugu, auzolan musikala, ez da? Auzolan musikala. Auzolan musikala, ezinbestekoa da. Eta hor, musika eskolek eta musika etxeek ezinbesteko lan haitzen da bie, talde bai, ez da, gero etxegu lokalak eukitzia be, ezinbestekoa da, Aramaixo kasue, modu autogestioan, Arrasaten, Oñatin, Bergaran, seguran deboeneko herri danetan ez, baina herri nagusietan eta herri txiki batzuetan baduko lokalak, eta horrepe bai, hazitegi moduan ezinbesteko. Ederto Larraitz arela bekoa, Serge, eskerrik asko. Eskerrik asko. Ederto egon gara, gustora egon gara. Eta, bueno, horrengo saioen ikusentzuleok, beste saio baten egon gara. Bukatzeko hor baina, Nofe taldea ikusiko dugu apur bat luzeago, 2004an Nerea Gorostidi protagonista zaukon proiektua. Gora, dantzan danok. Hau. Without thinking, act without a reason, act, cause you are gonna regret. Without thinking, without a reason, cause you are gonna regret. Cause you are gonna regret. Thinking without a reason. All them free, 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 all them free yourself. Let your body express all its feelings, all the moments, free yourself. Let your body express all its feelings, all the moments. Lord, all the moments, float your body. Get down your feelings, come on. Get down your feelings, come on. Dance with me. Forget your problems now, the whole party's yours. Tonight is gonna be your day. Without thinking, without a reason. Without thinking, without a reason. Cause you aren't gonna regret. Without thinking, without a reason. Act without thinking, act without a reason, act, cause you aren't gonna regret. Forget your problems now, the party's yours. Tonight is gonna be your day. Without thinking, without a reason, cause you aren't gonna regret. Without thinking, without a reason, cause you aren't gonna regret. Show
floor and let your body fly. Follow the rhythm. Dream along with your body. It's like a racing. You get your freedom, and now you are able to do it by your own. You don't need my help at all. You get your freedom. You get your freedom. Free yourself. Come on. Free yourself. Without thinking, without a reason, 'cause you aren't gonna regret. Without thinking, without a reason. Free yourself, without thinking, without a reason. Free yourself, 'cause you aren't gonna regret. Without thinking, without a reason, 'cause you aren't gonna regret. Act without thinking, act without a reason. Act, 'cause you aren't gonna regret. 'Cause you aren't gonna regret. 'Cause you aren't gonna regret. Without thinking, act without a reason. Mi esker.